Gregor etzen egon gelan sartu. Barrutik heltzen zion ate egal itziari. Gorputzaren erdia bakarrik ikusten zitzaion. Eta burua saiezka zuela, ari zen besteei zelata egiten. Bitarte hartan, eguna asko argitu zuen. Garbi ikusten zen pareko etxe beltz gris amaigabearen zati bat. Erietze bat zen. Leio lerro batek aurrealdea zakar apurtzen ziola. Euriak jarraitzen zuen, baina oraingo tantak handiak ziren, banaka ikusten ziren eta banan-banan jotzen zuten lurra. Mai gainean zegoen gosariko ontzi pila. Aitarentzat gosaria baitzen eguneko tordu nagusia, eta ordutan lusatzen zuen, egunkariak irakurriz. Pareko orman zegoen zintzilik Gregorren soldadutzako argazki bat, teniente jantzita, eskua ezpatan, kezkari gabe irribarrez, jarrera eta uniformearekiko errespetua eskatzen zuela. Sarrerara zeraman atea zabalik zegoen, eta etxeko atea ere zabalik zegoenez, ataria eta beherako eskaileren hasiera ikusten zen. Tira, esan zuen Gregorrek, lasai jarraitzen zuen bakarra zela ohartuz. Bere ala jantzi bilduma jaso eta banoa. Utsiko ostazue joaten, ikusten, arduradun jauna. Enaz egoskorra eta gogo zeltzen diot lanari. Bidaiatzea gogaikarria da, baina bidaiatu gabe ezin bizi. Nora zoaz? Lantokira, bai. Den bezala kontatuko duzu dena. Gerta daiteke une batean pertsona lan egiteko gauza ez izatea, baina horren ondoren lengo ganora zoroitzea eta ostopoak gaindituztean, gogo eta arreta handiagoz lan egingo duela pentsatzea. Behartuta nagu gazabarekin badakizu. Gurasoen eta arrebaren ardura ere badut. Harrapatuta nago, baina aurrera egingo dut. Baina ez jesadazu lenaz gain gauzak zaildu. Lantokian, eixu nire alde. Badaki saltzaile bidaiaria ez dela inoren gogokoa. Barra-barra irabazi eta bapo bizi dela uste da.